Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsalde on dizuela guztioi, hementxe gara, gaurko saioa abiatzeko prest, gidoia ireki eta gidoia hasteko saldirik ez da, beraz ere egingo dugu zuei ongitorri eman, arratsalde on opa, eta tira, eguzkiaz gozatzeko aukera baldin baduzue, mugikorrean jarri, izan Twitchen, izan Naiz irratiaren webguneko zuzenekoan, eta aurikularrak jarrita gozatu gurekin saioa, ze gaur osteguna da. Osteguna da, eta oraindik ez dugu gauza bat aipatu. Aste hau, maiatzaren 24tik 31kera, hezkuntza artistikoaren astea dela. Tira, ez dugu aipatu arte eszenikoen egunean aipatu nahi genuelako. Ostegunetan bereziki artistak izaten garelako. Gu ala gonbidatuak. Biak. Hezkuntza artistikoaren astea 2011an aldarrikatu zuen UNESCOk. Hezkuntza erakundeek, gobernuek eta pertsonek ikaskuntza arlo horrek elkarrizketan, aniztasuna eta gizarte kohesioan duen garrantziaz sentsibilizatzeko. Ospatzeko jarduera ugari egin ohi dira ikastetxeetan, unibertsitateetan, museoetan edota kulturetxeetan, baina guk nola ospatuko dugu, Juri? Ezagutzen duzue artearen sailkapen helenikoa, ezta? Guk 7 arteak hartu eta horiekin erlazionatutako efemeride batzuk prestatu ditugu. Ditudan pintzarekin, zulo beltz guztiak estaliz, galak margotuko dizkiot, neure buruari, eta ireratuko naiz, nire kolore guztiekin. Denok dakigu zinema 7. artea dela, edo horrela deitzen digula behintzat, baina zein dira besteak? Lehenengo artea arkitektura da, garrantzitsuena sailkapen helenikoaren arabera. Gaurko egunez inauguratu zuten Chrysler eraikina, New Yorkeko Art Deco estiloko aizorratz famatua da. Manhattanen dago, 42. kalearen eta Lexington hiribidearen gurutzaduran. 319 metroko garaiera du, eta denbora epe labur batez munduko eraikinik altuena izan zen, Empire State Building eraikinak gainditu zuen artean. Dena den oraindik ere, adreiluz egindako munduko eraikin altuena da. Chrysler Building Art Deco estiloko arkitekturaren adibide klasiko bat da, eta gaur egungo arkitekto askoren iritziz New Yorkeko eraikinik onenetako bat da. Hala ere, abesti gehiago eskaini zaizkio Empire State Building eraikinari. Even if it ain't all it seems, I got a pocket full of dreams, baby, I'm from New York. Concrete jungle where dreams are made of. It's nothing you can't do. Now you're in New York. These streets will make you. Bigarren artea berriz eskultura da. 2 efemeride aipatu behar ditugu hemen. Gaurko egunez jaio zen Pierre Charles Simard, 1806an eskultore frantsesa izan zen, eta bere hainbat eskultura Parisko Luxemburgoko lorategietan ikus ditzakegu. Eta gaurko egunez hil zen Ludovico Sforza, Milango dukea, Leonardo da Vinci eta Bramante artisten mezenasa izateagatik ezaguna. Hirugarrena, margolaritza da. Gaurko egunez jaio zen Elios Gomez, Gorbatagorriko artista bezala ere ezaguna. Frankismoaren aurkako sindikalista, margolari, kartelgile eta poeta hijito espainiarra izan zen. 20. mende hasierako abangoardia artistikoaren ordezkaria. Hau zerrendako edozein zenbakitan sartu dezakegu. Los mártires con el rosario ruedan las nubes rosas hacia el Calvario. Eta zerrendako laugarrena musika da. Zailtasunak izan ditugu musikarekin erlazionatutako efemeridea aukeratzeko.
baina gaurko egunez abesti oso famatu bat argitaratu zuten eta hori aukeratu dugu. 1977ko maiatzaren 27an Sex Pistols taldeak God Save the Queen abestia kaleratu zuen 5 egunetan 150.000 kopiatik gora saldu zituen, naiz eta BBC katean eta disko denda nagusietan zentsuratua izan zen. God save the Queen from fascist regime. It made you a moron. Potential hate bomb. Eta horrengo Oianari utzi behar diogu. Oiana, zein da 5. artea? Dantza! Gainera oso aproposa gaurko. Izan ere gaurko egunez jaio zen Isadora Duncan dantzaria. Tira, batzuek diote maiatzaren 26an jaio zela, baina guk gaur ospatuko dugu. Isadora Duncan estatubatuar dantzari famatua izan zen. Bere dantzaren filosofian, baleteko teknika zurrunak hautsi eta mugimendu natural baten alde egin zuen. Baina orain ez dizuet gehiago kontatuko. Baina egingo diguzu reportajetxe bat aurrerago. Noski, aupa Isadora eta gora dantza! Oh! Cuando bailó, se liberó tal vez. Auténtico fue el mensaje de Isadora. En cada amor, una pasión vivió y a nadie se encadenaba Isadora. El arte que dominó, cual llama de su placer, el mundo entero animado ovacionó. Seigarren artea ere zeharoa proposata gaurko literatura eta zehazki poesia da 6. artea. Gaur igor estankona dator eta Paco Aristiren Zu eta Gu izango dugu arekin izpide. Eta efemeridea? Nik esango dut. Gaurko egunez jaio zen Dashiell Hammett. Amerikako estatubatutako idazlea. Detektibea izan zen, baina gaixotu eta polizia kontakizun laburrak idazteari ekin zion. Gero eleberriak argitaratu zituen. Uztagorria edo Maltako Astorea adibidez. Azken horrek arrakastandia izan zuen, zinemara eraman zutelako. 1934an literatura egitari utzi bazion ere eragin nabarmena izan zuen 20. mendeko polizia gaietako eleberrigilengan eta zineman. Zinema ipatu duzu eta iritsi gara 7. artera. Eta zineman bai, efemeride ugari. Gaurko egunez estrenatu zuten Harriketarrak filma. Brian Levant estatubatuar zinema zuzendariak zuzendutako komedia filma da. Harriketarrak marrazki bizidun telesaileko pertsonaietan oinarritua dago. John Goodman, Rick Moranis, Hal Berry, Elizabeth Taylor, aktoreak antzeztu zuten. Flintstones, meet the Flintstones, they're the modern Stone Age family. From the town of Bedrock, they're a page right out of history. Let's ride with the family down the street, through the courtesy of Fred to Pete. When you're with the Flintstones, have a yabba-dabba-doo time. El laberinto del fauno, euskaraz faunoaren labirintoak gaurko egunez estrenatu zuten 2006ko Guillermo del Toro zinema zuzendari Gidoigile eta ekoizlearen fantasiazko drama filma da. Cannesgo zinemaldian estrenatu zen eta gerora filmak 3 Oscar sari irabazi zituen, bestalde 3 BAFTA edota 7 Goya ere eskuratu zituen. Eta ez zituen hainbeste goraipamen jaso, baina gaurko egunez estrenatu zuten Madagaskar filma. New Yorkeko Central Parkeko zoologikoko 4 animalia bizitza osoan gatibu egon dira. Eta kasualitate batzuen ondorioz Madagaskar uartera iristen dira. Ze pelikula ona. All girls all over the world. Original King Julian for the girls, man. I love all the girls. I love to move them. Ba horiek dira 7 arteak, baina denborarekin askok adierazpide berriak zerrenda horretan sartzeko eskatu dute. 8. artea, 9. artea eta abar ez dirain modu unibokoan erabiltzen arte gisa identifikatzeko, baina honakoak izendatzeko erabili ohi dira. Komikia, argazkigintza, diseinu grafikoa, telebista, publizitatea, bideojokoak, tatuajeak, origamia.
Eta gudenak lantzen saiatuko gara. Saio honetan esaterako musikari buruz ariko gara, min sariak izango ditugu izpide, bertan izendapena jaso eta baieztatu duten euskal taldeak ere izango ditugu, eta artean aukera izango dugu Lier taldeko Inigo Etxarrirekin eta baita Belakoko Lander Zalakainekin gurean aritzeko. Baina gaur osteguna da, eta bereziki artesteniko hilduko diegu. Gaur, Patrizia Urrutia aktorea dator gurera. Eta agendanik ere prestatu dute, txintxo beti bezala. Ai. Eta estankonarekin literaturaz gozatuko dugu, aipatu bezala, baina nik uste saioa asteko moduan ere bagarela, ez da? Bai. Zesango dizugu, maiatzak 27 ditu gaur, eta osteguna da, ongietorri guztioi, bigarren kafera. Martxoso gaudela diote gaur bai, osteguna bizi-biziari gara bizitzen, zuekin Oiana Maritorenak enbe! Arratsaldeon! Goiuri Ezeiza Arandia! Kaizo, Nizelia Cruz naiz. Oi ama! Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 221 ditu martxoak 27 arratsaldeak 4 eta 12 gu hemen hirurak prest, zuekin gozatzeko. Eta esandakoa, gutaz gozatu, baina eguzkitan bada, hobe, ongitorri bigarren kafera. Eta 13 minutu esan da bezala ongietorri bigarren kafera naiz irratiaren sintoniara hementxe abiatuko dugu saioa. Kantu honekin, Like a Hurricane, Neil Youngek gaurko egunez kaleratu zuen kantua bera, edo beto esan da kantu hau bere barruan zeraman American Stars and Bars diskoa. Like a Hurricaneekin abiatuko gara. Nola daramatzaku maite dutak, zein abiatuko da? Oian, azu, goiuri zu? Ni hasi naiteke, Ba, nahasi bezala. Bai, nik nerea badaukat. Ai. Eta gaur, maiatzaren 27 denez, maite duta aukeratzeko ez dut arazorik izan, ze gaur Friends telesailaren atal berezia estrenatu du HBO-k, eta niri Friends telesaila asko gustatzen zait. Txikitatik, 84ean estrenatu zuten, ni jaio nintzen urtean, eta 10 urtez telebistan, estatu batutan, eta gero beste herrialdetan ikusi ahal izan genuen, eta asko gustatzen zait. Eta gainera,
Orain indutena da, elkartu diala sei aktoreak, gidoiik gabeko atal bat egiteko, eta eltorri dira, beste pertsona famatu batzuk. Oraindik ez dut atala ikusi, desiatzen hau, orduan ez dakit zein jundian, baino aitortu behar dut, bideo txiki bat ikusi dudala, eta Lady Gaga ikusi dut, Central Perk kafetegian, Phoebe Bufferekin, Phoeberen Smelly Cat abesten. Not bad. Was it okay? Yeah. Yeah, it was really, really good. Thank you so much. Eta guain abesten du Lisa Kudrowokin. To the vet, you're obviously not their favorite pet. You may not be a bed of roses, and you're no friend of those with the noses. Eta iritzait zoragarria. Zorutan izango da ikusgai? Edo dagoeneko bada? Dagoeneko bada. Bada. Smelly cat. Ze gainan nik Lady Gagai beti ikusi izan diot Phoeberen tankera pixka bat, ez fisikongatik, bai, biak horiakola, baino arraro puntu bat, New Yorkeko musikari, tabernetan gitarrarekin, badute antzeko rolloa, eta iruditu zait zoragarria. Eta irrikitan nago, nik saioa bukatu eta aldingoet korrika Friendsen bilera hau ikustea. Oiana, eta zein da zure maite duta? Neria, dira... Aiakin edo amakin nola pasatzeitu da momentu, naiz eta txikitxoak izan momentuak, ez? Egia da, badinean gora goazela danok, eta behaieke bai, eta hartu dut ohitura bezala asteazkenetan zinemara aitarekin jutia. Eta asko gustatzen zait zinemaren ondoko paseotxoa. Hola, lasai, mantxo, baina beti ni txirrendakin juten ez, eta esateit, baina juntzete zu azkar txirrendakin etxea eta ez? Inguruan bizia, eta ez ungo nahi zurekin eta mantxo, eta momentu horiek, batzutan aztu iten zaigu, oso korrika bizigea, ez ditugu disfrutatzen, eta zenbaitetan tarte horiek hartzea ere, maite ditugun pertsona horiekin egoteko, eta pixkat hitzeiteko, Nola joaten zarete zinemara? Donostian, edo, ni normalean Prinzipe edo Truebara, Rosen edo Aldezarrian, bai. Before that moment you touched my lips. Kresala zineklubera ere, bai. Aurrekoan izan genuen gurean Ander Gisasola eta kontatu zizkigun dagoeneko txartel horietako bat baduzu, ez etxean? Bai, etxean. Bi daude dagoeneko, bai. Zeatik iruditzen zaiten Like a Hurricane Neil Youngen kantu hau Igor Estankonari gustatzen zaiola. Estankona, txaldeon. Izango zen ez duk Neil Young zaletasun garaien bat pehatze izu. Kristona. Banikin. Zait joan. Zure maite duta prestatu alduzu, Igor? Nire maite duta gaurre ironia pizkatekin nire buruari, nire buru gero eta endredatuago honi, ze Pako Aristita zitzegitera etorri eta Amaia Iturbideren liburuarekin atera naiz etxetik. Improvisatuko dugu zehazta. Bani pixka nazka ematen ator, baina maite dut bidaiatu aurreko estresa. Bai, sentitzen duzunean oraindik maletan pentsatu ez duzula, 15 bat egunetarako atzerrira joan behar duzula, justu nazioarteko gidabaimena lortzea, ateratzea lortu duzula, eta oraindik hori badena pentsatzeko, kamera, disko gorrak, trastuak, mikrofonoak, beharrezko materiala, rodajerako, eta bar, gainera, kaka pixka gehiago emango gitarra, harmonikak, ez da gize horre badaukate prestatu beharreko lana, eta sentitzen dut, osteguna, atxaldeko 4:20, bihar iluntzean Bilbotik abiatuko gara El Salvadorrera, eta nahola pixkat bat ere bidaia zentratu gabe.
Eta Tenik ez diguzu ematen. maite dut pintu bat sentsazeri. Oi, Lasai, bihar jarraituko dut. esa pena, esa tristura, esa rabia. Ai, ez daukate eskura, baina bestela jarriko nizuke goiuri. Neil Yaunen Like a Hurricane gaurko egunez abiatu zen, gaurko egunez estrenatu zen, esan da bezala beste disko, disko txarrazut esango, baina denetarik zuen disko hartan, American Stars and Bars kantu ikonikoak, hause bezalakoak, kantuaren ostean Igor Estankonarekin helduko diogu bai, Paco Aristiri, berak liburua ahaztu du, baina ideia garbi dauzka buruan. Ez dira espaldi egiten 8 minutu eta 21 segunduko kantuak eta batzutan falta motatzen ditugu ez pentsa. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Paco Aristik, handietarik batek, Ni eta gu argitaratu du Ereinekin. Oraindik buelta eman ezinik nabil. Gogorra da, xamurra da, azkarra da, pausatua da. Sinonimo eta antonimoen mekanika bera ere irauli egiten duen festina lente bat da ni eta gu. Eta zuekin konpartitu nahi nuke. Barkamen askatu behar dizuet, mende guztietako arrantzalei. Itsasoaren garratzik ezagutu gabe, itsasoa zidaztera ausartzen naizelako. Zer jakingo du horrek? Hitzak josten soilik, baote daki antxoa eta sardina bere izten. Ni ere zuek bezala, albarekin esnatzen naiz, eta ostantzarekin oheratzen. Utzi ezadazue zuen mailean esertzen, zuekin kafe bat hartuz diosala egiten egun sentiari. Azpeitiko ustarrian hitz egin du Urrestillakoak eta dio gu hori maiz erreprimitzailea izaten dela. Egin nahi dituzun gauzen aurrean, zera esaten dizu ez, hori ez da egokia. Nik adibidez, idazle izan nahi nuen, eta inork ninduen animatzen horretara. Ni eta gu horren artean, beti dago borroka bat, eta bi ari horiek daude liburuan. Ni ez naiz ni bakarrik sekula. Beti daude gu batzuk bueltan. Senideak, lagunak, bikotekidea. Gu askoren bueltan pasatu boi dugu bizitza. Eta niri gustatzen zait, ni horrek, bere autonomia mantentzea. Paco Aristik itsasoei idatzi die oraingoan. 7. poema liburua du. Begibik gorde dezaketen ozeanoari buruzkoa da ni eta gu. Arrantzale eskuek konta ditzaketen sakonerei buruzko poemari berezi bat. Askatasunaren itsaskirriaren gaineko tratatua.
Harremanen nomada naiz. Lagunez lagun bideatzen dut. Eta tratua ez da fideltasuna. Joaten uztea baizik. Eta liburu honetako itsaso horiek getariakoak dira. Baina izan zitezkeen oriokoak. Edo are, itsasorik ezten mundu krudel batekoak. Gordintasunetik beste baitauka liburu honek samurtasunetik. Zirt edo sart egiten dut eta poemek. Ez dira inondik ere geratzen irakurleak zer esango. Maitatuko duzu Pako Aristi edo gorrotatuko duzu Pako Aristi? Ni eta gu da liburu bat itsas gizonei dedikatua. Ez da liburu bat etxeko sofan bertan gozo literatur kritikak idorreko lurlan legez egiten dituen burges txikiarentzat. Baina aspaldiari da horretan Pako Aristi. Libreta horiko poemetan ere esan da utzi zuen. Politikatik esaten ez diren gauzak interesatzen zaizkit. Militantziatik egiten ez direnak. Historiatik iragana faltsutzeko tresnak. Oroimenetik iragana berrera ikitzeko ahalmena. Erlijiotik munduaren sorrera kontatzen duten ipuinak. Ipuinetatik elurra eta tximiniak interesatzen zaizkit. Ahozko literaturatik irudiak. Zientziatik etorkizunerako promesak, filosofiatik gizona biluzik ez lagatzeko ahalegin noblea, musikatik malenkonia eta geografiatik mendi eta hararen izenak. Horiek guztiak nahastuz osatu dut poesia deitzen dudan jakinduria umil hau. Ni eta gu, pausu bat aurrera nire ustez inondik ere, 7. uina orditurik bezala irakurri dut. Poesiaren funtsaren funtsa kausituz poema narratibo ederrotan, latzotan, bizitzaren kintesentzia balitz legez erakutsi dit, irakatsi dit, beste behin. Pako Aristik, mistikaren eta bertsolaritzaren arteko genero jaso bat asmatu izan balu legez, zer den garrantzitsua eta zerrez. Esku altxatu zuen Sarak, dena ulertu balu bezala. Agur, agur, airean idatziz, minaren hitzek uzten ez ziotena. Pako Aristitik hitz egiten digu ume baten heriotza injustuaz, zeina gero orrialde batzuk aurrerago nahazten baiten izurdekume baten heriotzarekin. Eta liburu biosgabe eta errukior honetan nabigatzen dugularik erdi zorabiaturik hainbeste olatu eta kontraesanekin, denboraren iragaiteaz diardu Pako Aristik, eta krudelkeriez eta haizeez eta paisajeez, eta aldi bereko amodio guztiez, finean esateko bizitzak merezi duela, baina bizi egin behar dela legeen eta tabuen kontra. Pandemiak mesede egin dio poesiari. Pako Aristik beste kostalde batzuk deskubritu ditu. Gure poeten artean subertsiboenak berriro erakutsi digu bera dela gure poeten artean sensibleena. Ni eta gu, metafora bat baino ez da. Hermetikoa du bihotza, irisgarria ordea bere azal leuna. Ni eta gu da opari bat, 7. Pako Aristik egin diguna, bere inkonformismo eder horren talaiatik.
Aitortu behar diogu eta eskerrak eman Joserra Senperenari existentzia minorrak disko honen hainbat pieza baliatu ditugulako, Igor Estankonarekin batera Paco Aristiren azken lan horretan murgiltzeko. Estankona, mila esker. Zuei hemen hartzearen. Mendiken aste pare batera ikusiko duzue elkar. Aio, Estankona. Berdin. Eta Paco Aristiren poesia eta Senperenaren musika agurtuko dugu itzalantzerkia pieza honen amaieran eta bagoaz aurrera. Gai berrien bila, arte asko doko Arizpide. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Oian, azuri edukituko zaizu bat arteka behintzat gazte eta nerabeen emozioak kudeatu behar izatea? Bai, eta uste oso lagungarri egingo litzatekeela, orain azalduko dezuen hau. Bai, ezta? Bai. Ba, aizu, oraindik lekua bada. Bai. 5. urtez edukandola emozionek, gure lankide dona Apeianiz Nietok, bideratu eta zuzentzen duen adimen emozionala hezkuntzan izeneko formakuntzan. Eta helburua horixe Goiuri, aurretan eraben bidelagun emozionala izatea, edo behintzat hor trebatzean horbera. Hoi da, behintzat tresnak lortzea harreman osasuntxu bat edukitzeko, bai aur eta nerabekin eta bai bakoitzak bere emozioekin. Horregatik oso interesgarria, aipatu dezu adibidez, Oianarentzat bereziki interesgarria, badelako gure andereinoa, zu osabazealako. Hoixe esan barnezu, nahi nire jobekin ere gokitze zaita, batzutan tresna edo lanabes gehigarri batzuk ondo etorriko eta ni begiralea izan naizelako begira urte begira lea. Baina, esandakoa, bai, begiraleentzat, irakasleentzat, gurasoentzat, hezitzaientzat, gurasoentzat bai, baina ia edonorrentzat ere, bai, eta ziurrenik, donari ere galdetu beharko diogu urrengo bisitan, baino, denok daukagu zarbaitez gure aurtzaro edo nerabearo sendatu gabe horretatik, eta akaso horrelako topaketa ere izan daiteke. 1 orduko formakuntza teoriko praktikoa. Ze Goiuri? Oso proiektu zait, nik izan nahi dut Goiuri nerabearen bidelagun emozionala. Wow, bida badauko gaia donarekin lantzeko. Bere hurrengo bisitan, esan dakoa, 1 orduko formakuntza teoriko praktikoa izango dela, tutoretzak online izango direla klasez gain, eta, tutoretza eta online klasez gain, hori da, tutoretza eta online klasez gain material asko gongo dela, material ugari eskeniko dituztela, azken finean, aipatzen ari garen helburu hortarako, izan... igual komplikatzen ari, baina gure nerabe horrekin bidelagun izateko, baina bereziki, gure inguruan izan ditzakegun, aurretan neraben bidelagun emozionala izateko. Hoi da, eta esan bezala urten online da, aurreko urtean online izan zelako eta sekulako arrakasta izan zuelako. Orduan, jendeari gustatu zitzaion formatu hau eta errepikatzea erabaki dute, eta izue, matrikulatu nahi balin baduzue. Bai, nik orain txapuntatuko zenbakia. Zango diazue? Ben, zenbakia ez lehenengo webgunea. Webgunea, bai, bota. 3 webikoitza, bai? .edukandolaemozion.org.
.com, bai. hor webgune horretan izena eman dezakezu, eta zalantzarik baduzu, bidali email bat info@educandoalaemoción.com elbidera, edo telefonoa 6 zortzi bat 3 bat 5 zenbakira. Hor, idatzi, deitu, esamez... Hori da webgunea hortxe utzi dizuegu gure streamingean, ikus dezakezue eta baita gure txatean bertan ere. Beraz, badakizue, Educando la Emoción, Dona Peian Iznitoren eskutik, adimen emozionala hezkuntzan. Guztiontzat interesgarria den formakuntza zuen eskura. Eta gu, bagoaz aurrera. Keep Calm and Bigarren Kafea. Isadora, porque fuiste mimada por el mundo, porque marcaste una pauta en tu forma de bailar, con admiración, con cariño y con respeto, queremos brindarte este sencillo homenaje. Isadora izena du Celia Cruzen abesti hau, eta hain zuzen ere Isadora Duncani buruz aritu behar dugu. Gaur aurreratu dizuegu, eta heldu behar diogu. Se liberó tal vez, auténtico fue el mensaje de Isadora. En cada amor, una pasión vivió. Isadora Duncanen jaiotzaren inguruan, data ezberdinak topa ditzakegu. 1876ko maiatzaren 26a, edo 1877ko maiatzaren 27a, gaurko eguna. Jaioterria argi dago, San Franciscon jaio zen, Estatu Batuetan. Ama piano irakasle zuen, eta aita berriz, banketxeko langile. 10 urterekin eskola utzi, eta dantzako eskolak ematen hasi zen, familiaren ekonomian laguntzeko asmoz. 5 urterekin, dantzari eta iraultzaia izan naizuela esan omen zuen etxean. Eta biak lortu zituen bere bizitzan zehar. Gurasoak banandu egin ziren, eta garai hartako ama oso aurrerakoia izan zen. Independentea, erlijiorik gabea eta feminista. Beragandik jaso zituen Isadorak, poesia, pintura eta musika garaikidearekiko pasioa, ondoren bere dantzan nabari izan zena. Amak, Oaklanden dantza eskola bat ireki zuen, eta Isabel eta bere anaia arrebentzat Mozart, Schubert, Chopin edo Beethovenen piezak jotzen zituen. Y el amor fue su estandarte, el hombre fue su pasión. 19 urterekin New Yorkera joan zen, eta bertan Augustin Dali dramaturgoa ezagutu zen. Honek eman zion oholtza batean dantzatzeko aukera. Oinutsik, tunika bat gorputzen eta makillajirik gabe agertu zen, pasioz dantzatuz eta kritika eta ikuslegoa harrituta utziz. Ordutik, Europa eta Estatu Batuetan biran ibili zen eta eskola ezberdinak ireki zituen Berlin, Paris edota Moskun. Bere dantzaren ezaugarri nagusia baletaren edota tradizioaren zurruntasunarekin hautsi nahia izan zen. Barne sentimenduak adierazteko mugimendu aske eta lotuak erabiliz. Izugarri atsegin zituen aintzinako Greziako edertasun kanonak, eta horiek izan ziren bere inspirazio iturri askotan, erabili zituen tunika gardenak dantzatzean, oinutsik, ilesoltea eta oin beso eta hankak erakutsiz. Honakoa aipatzen zuen. Itsasondoan jaio nintzen. Ziur aski nire mugimenduarekiko lehen ideia eta nire dantza olatuen erritmotik datoz. Munduan zehar aritu zen, eta Sobietar Batasunarekin ere harreman estua izan zuen. Bere burua, ateo, bisexual eta komunistatzat zuen. Horrela, 1922 eta 1923an, Amerikako Estatu Batuetan jiran zebilela, bufanda gorri bat airean bularrak erakutsi eta hauxo jokatu zuen. Hau gorria da, baita ni ere. Dantzari egindako ekarpenagatik ezagun bere bizitza eta heriotza tragikoak ere mitoa handitu zuen. Gaztaroko urteetan lortu zuen ospea pixkanaka desagertu egin zen. Bakardadean eta zorrak zituela nizara joan zen. Bere autobiografia idazteko asmotan. 1927ko iraiaren 14an autoz paseo bat eman nahi izan zuenean, txofer batek gidatutako ibilgailu batera igo zen, ibilbide hasi eta metro gutxira. Isadorak bizia galdu zuen.
50 urterekin hiltzen, nizan, soinean zeraman zapiluzea ibilgailuaren gurpilean korapilatu zenean. Celia Cruzek emakume honen obrari eskaini zion omenaldian laburbildu zuen bezala, miretsi zuen munduak, txalotu zuen munduak, Isadora hiltzela jakin zuenean, negar eta negar egin zuen. 1968an bere bizitzaren inguruko film bat egin zuten. Vanessa Redgrave aktoreak bere pertsona gorpuztu zuelarik. Canneseko zinema jaialdian aurkeztu zuten, eta Redgravek aktore onenaren saria jaso zuen. Gorputzek ez omen dute inoiz gezurrik esaten, Isadorarenak behintzatez. Eta askok bere eriotzarengatik oroituko badute ere, guk dantzari egin zion ekarpena goraipatu nahi izan dugu. Dantzatzea, sentitzea da. Sentitzea sufritzea. Sufritzea maitatzea. Zuk, maitatu, sufritu eta sentitzen duzu. Dantzatu egiten duzu. Hizo al mundo estremecer Isadora Duncan. Isadora formó la liberación. Isadora Duncan, leyenda que no murió. Fue muy violenta tu vida y violento tu final. Isadora Duncan, yo te tengo que cantar para viva mi canción. Isadora formó la liberación. Isadora Duncan, leyenda que no murió. El mundo que la admiró, el mundo que la aplaudió, cuando supo de su muerte, por Isadora lloró, lloró y lloró. Isadora formó la liberación. Isadora Duncan, leyenda que no murió. Isadora formó la liberación. Isadora Duncan, leyenda que no murió. Isadora formó la liberación. Isadora Duncan, leyenda que no murió. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Astelenero, naiz irratian, gaueko 10:00 Global Music irratsaioa. Antonio Iriarteren eskutik. Gramofonoa. Istitzu Pinatxorekin. Kanta batzuk ere serki bihurtzen dire, mugimendu sozial edo politiko jakin baten soinu banda bihurtuz. Stonewallek homosexualen eskubideen aldeko mugimenduari sorrera eman zionetik, 50 urte bino gehiago pasatu direnean, LGTBI mugimenduak kantutegi esanguratsua izan du hamarkada hauetan guztietan. Balsamo edo pizgarri gisa balio izan duten kantak, bandera eta asaldura gisa balio izan dutenak. Diskoteketako pistatik gehi arrotasunaren martxetara salto egin dutenak. With just 100 pounds of clay, he made my life worth living. Musika ez da gehi edo heteroa eta ez dio inolako sexu kondiziori erantzuten. Bino inork ez du zalantzan jartzen, kanta unitz ere serki bihurtu direla LGTBI komunitatearentzat. Tolerantziari kantatzeagatik, maitasun askeari, edo zuzenean sexu diskriminazioaren aurkako aldarrikapenari. 100 pounds of clay. Yes, he did. Oh, yes, he did. Now can't you just see him? Homofobia presente egonda musikaren munduan, eta presente egoten jarraitzen duela erranen nuke. Astelenean maiatzaren 17an homofobiaren, transfobiaren eta bifobiaren aurkako nazioarteko eguna ospatuko da hainbat herrialdetan, eta hori dela eta gaurko saioan horixe izanen dugu izpide. Jada entzun gai duzue gramofonoaren azken saioa.
gure webgunean eta podcast plataformetan. Naiz irratia. Eraman azazu hemendik urrun jada berdin zait nora. Eskaldetu nondik zuretzat ez da ona. Bidean taberna, ikbada nahi dut zerbait eraman ahora. Tratu batekin hitzik ez esan, tazka jungo da denbora. Sororitateak gelditu zaitun eskaeri bat hartzera. Soroek aldiz ikusi nauten eskaero baten antzera. Horatzeko argi, urdina da nik, uste dudan hori bera. Ziur bigarren kafearen entzulen artean asko kerrex asko identifikatu dutela entzuten ari garen hau. Ziurenik tarteka jartzen dugulako, entzuten dugulako eta besetik baduelako oso identifigarria eta euskal musikan estilo zehatz batean dagoeneko bere nortasuna eraiki duen kolore hori. Azken ordutan eman dituzte ezagutzera 2021eko Min sarien nominazioak, hautagaitzak ezagutzera eman zituzten, finalerdietari garostean badakigu musika independientearen sarien nominatuak, izendatuak zein diren eta artean badira hainbat euskal talde. Etxepare Institutua sariak, euskarazko album onenari sariak, 5 izendapen jaso ditu. Amorante edo eman ditu, obesan da, Amoranteren 1 edo 3 albumagatik, Gatiburen musikak salbatuko gaitu, Nogenen Under Old lanagatik, Zetaken zeinen ederra izango den, eta entzuten ari garen hemen eren sugeak daude Lierren disko erraldoi horren kantu hau tartean duena. Ez du gogoratzen nola, kuleroa jaitxitan ituen talabanean odola. Uste du zer egin zidan esateko beharrik ez dagola. Naizadakidan esan da ere ez duela. Eta saio honen kide izan dugun eta talde horren kide eta arimaren zati garrantzitsu baden Inigo Etxarri telefonaren bestaldean daukagu. Etxarri, arratsaldeon. Arratsaldeon. Denbora gehiagitxo bigarren kafearen mikroan Etxarri entzun gabe. Gu ondo ta zu zemuz zabiltza. Ni ondo, lanean harrapatzen azuen, baina... Epe. Biak ejatuko. Ez da gauza txarra ba. Bueno, aipatu ditugu euskarazko album honenari hautagaitza horiek, eta tartean Lier, bueno, ez dakit, talde batek hemen erensugeak daude bezalako diskotzar bat buruan duenean, eta halako lanak hartzen dituenean, oso buruan izaten dituen sariak eta bestelakoak Etxarri, baina tira, iristen direnean, gozo ere iristen dira horrelako nominazioak, ez? Bai, premiak beti politak dira eta polita da jasotzea. Egia esan nik pertsonalki ez naiz oso premio edo lehiaketa zalea. Iruditzen zaitez dagoela epaiterik, ez, kultura nor dagon beste baten gainetik edo zer dan beste bat gauza bat baino hobea, ez? Osea, kultura eta artea oso subjetiboak dira, eta orduan zezki gustatzen aspektu hortatik, baino noski, izendatuta egotea eta eskaparate hortan egotea, ez, polita da. Hemen erensugeak daude diskoa aipatu dugu, esango genuke bidean orain arte Lierrek izan duen asmo handikoen proiektua edo behintzat ilusio askorekin, lan askorekin eta esfortzu ekonomiko handiarekin zergatik ez dugu esango egindako diskoa dela Etxarri, eta harrapatu zintuen pandemia ditxosozko honek, eta hor egongo da, ez, zauritxoren bat erraldoia izan eta erraldoi bezala entzun behartzen disko batek akaso zuzenekoetan eta behar bezala aurkezteko aukera eman ez dizuelako, ez? Era bat, azken baten 14 hilabete haitu ginen diska hori prestatzen, eta bitartean kontzertua jo eta azkeneko eurora arte aurrezten Santi Garziarekin Katalunian grabatzeko, Marcos Garziakin Aiukenekin batera baita ere bira guztia prestatzen eta 2020an uste kalkulatu dugu 70 bat kontzertu suspenditu ditugula. Wow. Eta orduan zauria erraldoia izan da baita ere, ez? Eta ointxe bertan milaka zatitan puskatu ondoren, pixkat
kintsugi lanak egin eta pieza guztiak elkartzen nahi da. Badakizu kintsugiak gero ematen duela, ez? Denboraren perspektibarekin gauzei alako beste balio bat ematen diela, eta hor zilarra eta aurreak josten dituen pieza horrek gero, ez dakit, loratu arazten dutela pieza berria. Beraz, hemen eren sugeak daude, oraindik oso berria den disko bat da, Etxarri, egia da, ez dakit industriaren, egunerokoaren, gure bizitzaren abiaduran badiru diela diskoa zahartzen ari zaizuela eskuartean eta ezin erakutsi eta bar, baina diskoa hor dago, eskutan dugunok entzuten dugu, entzun nahi duenak errex entzun dezake gaur egun edozin plataformetan, eta kaso ere badago ariketa bat, ez? Denboraren epaiketa horri lausotasun pixka bat emateko eta jakiteko, naiz eta zauri hor dagoen eta joandako kontzertu horiek berreskuratzea errexazten izango, lan hori hor dagoela eta izango duela, ez, denborarekin taldearen maila eta nortasuna baloratzeko gaitasuna, ez? Guk espero dugu diskoa atemporala izatea, ditzen zego ja rockak lortu duela maila bat edo gaur egungo soinua, ez dakit, atzo justo elkarlide eta bio komentatzen genuen, ez degula uste zarkituko denik, ja nahiko rock viejuno aiten dugu, orduan ja geratuko dala hor pixka bat modu atemporal baten. Eta gero komentatzen zenun baita ere, zarkitze edo gehatzearen afera hori edo guk aurrera jarraituko dugu, eta lanean behar dugu, alik eta ez dakit, modu positiboenean edo aurrera tarteko. Egia esan, gauza asko daude ditu aurka musikariak aurre egun. Diskoa temporala izateko, Inigo Etxarri, osagaietako batzuk baditu diskoa ikasteko. Zuk esan da bezala, apostu handia dagoelako, estudio batean, elkarlan on bat sortuta, disko bat egiteko 14 kantuk osatzen dutelako hemen erensugeak daude, eta hori ere nahiko atipikoa da, egun bizi ditugun garaia hauetan. Bazegoen, ez, apostu bat, pixkat, ez dakit, orain arte ohikoena izan daitekenaren kontra edo. Bai, azken baten askotan esaten dugu, ez gaudela kontsumitzaile ohikoenen artean, guri, ez dakit, gaur egungo, aitona bezala izango dut. Gaur egungo gazteek, ez dituzela diskoak aitzen, aitzen dituzela abestiak eta estribillora iritsi, eta estribilloa lehen bailen aderraiatzen dan, segituan beste artista bat klikatuko dut, eta guk egia esan aldean, guk diskoa konsumitzen ditugu hasieratik bukaerara, diseinua eta kredituak irakurri. Orduan, guzti horri gehitzen baldin badiozu, historia bat kontatu nahi genuela, 14 atal zituen historia bat, eta gehiago esango, deskartak egon zian, berez abestik gehiago zeuden prestatuak, baina 14 sartu genitun, eta bat horregatik, historia bat kontatu nahi genuelako, eta historian gertatzen diren atal desberdinei, esan ezagun musika jarri nahi genielako. Etxarri, kontzertuak joandakoak aipatu ditezu, zoritxarrez jarraitzen dute, batzuk erortzen, ze asteburu hontan okerrez panaiz larun batean Derion izatekoak zineten, eta kontzertu hori ere bertan bera geratu da, duela gutxi Ermuan izan zinaten, han bai, aritu zinaten eta gozatu zuten bertaratu zirenek, zeitxura du, etorkizun hurbilak, udaberria amaitu eta udarara bidean ja bagaren honetan, zeitxura duzue kontzertu dagokionez? Lehen pandemia aurretik, gutxi gara bera urteta pikoko epearekin prestatzen bagenitun gauzak, oain gaur egun, 2 asteko tarteakin prestatzen ditugu. Osa, zuke pentsa, ja pandemiari gabe, ematen zian kasuistika batzuk non bat gaixo jartzen zalako, edo motibo personala medio, suspenditu hartzen un kontzertu bat, horrik eitzen baldin badiozu mundu mailako pandemia bat, claro, inorrez da nik ulertzen dut, antolatzaien aldetik eta udalen aldetik, kultura eragileen aldetik, hor da biltza, zein dan aposto egiten duen, zein dan 150-200 pertsona saltzen dituna garrito baten, eta orduan nik ulertzen dut musikari bezala, udal askok argi ez ikustea, proposamen musikalak egitea edo kontzertuak antolatzea. Baina badira udalak eta badira eragileak
azkeneko astetan ikusi ditugunak, esaten da, proposamen kulturalak aurrera atera nahi dituztenak, eta azkeneko astetan ikusi dugu mugimendu pixka bat hasi dela udari begira, eta bueno, badiru dizioz hasiko dela mugitzen, baina bere garaian esan zuten 2022ko udara arteko pandemia zala hau, eta nik uste ala izango dela, ez? Benetan datorren urteko udan ikusiko dugu benetan kontzertuak baldintza egokienetan ematen. Uste dut gaur egun musika talde bati galdetzea kontzertuekin zeitxura duen dela bere lanari izena bizenak jartzea baino galdera zailagoa, eta nik oraindik 3. zailago bat dakart Etxarri. Bueno, trampa egingo dut zerbait badakit 3. diskoa zen, hemen erensugeak daude, disko ikaragarria, baina 4. bat ere bidean bada, edo behintzat eskuartean baduzue ideia, ezagize puntutan zareten eta noizko espero dezakegun lan hori? Bueno, hemen esklusiba, emango dut. Hombre, hola, Txarri, bestik ezkenun ber. Bueno, gauza da, iazko itxialdian edo itxialdiak irauntzitun 2 hilabetoetan, bueno, bigarren kafea arrankatzen genuen garai hortan. Egia da. Etxean, gitarra hartu eta, bueno, Lide eta biok ezagitzen bat abesti ingenitu, 15 bat abesti. Eta gertatu zana zen, iazko uda pasatu ondoren, esaten genuen zingo dugu. Edo estiratzen dugu, hemen eren zugeak daude diskoaren txiklea, hau bukatu arte, alegia, zai gaude, pandemia noiz bukatuko den, edo bukartuko dugu, esaten bezala, zezen adarretatik eta aurrea jarraituko dugu. Eta erabaki genuen, aurtengo urtean zehar, diskoa grabatzea, eta aurtengo urte bukaerarako edo, publikatzea. Ikusten zuten bezala, gustatzen zaigu gauzak egitea, hilabete luzez, eta buelta asko emanda. Bueno, Txarri, disko berri hori, 4. hori urte amaieran estrenatuko bada, gitarrak hartu eta bigarren kafearen laborategian entrevista akustikoa egin barko dugu, sarraski eta guzti. Ez, ni nahi dut bateriakin, lokal hortan bateriakin. Vale, baino bateriari gero gelatinak ni jarriko dizkiot, bale? Abitxatu hor, ondoko munipak abitxatu eta zarata pixkatateko deula. Bueno, negoziatuko dugu nola egingo den hori. Etxarri, besarkada talde guztiei, taldekide guztiei, eutxi goiari eta ea udara honek oraindik zertxo bait gozatu eta rock and roll egiteko aukera ematen dizuen. A ver, ea. Izan ondo. Aio. Besarkada bat ekipo, aio. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Minsarien inguruan hitz egiten jarraitu behar dugu, ez pentsa, Etxarrik esan duena bateria ekarri duela, nik esan diot gelatinak edo muteatzeko horiek ni jarriko dizkio dela, baina galduta baliman abil uste dut gure urrengo gonbidatuak lagundu dizagukela bateria hori muteatzen eta gure lokalaren akustikari egokitzen. Ze minsari horietan, zorionez, izendapen asko dira Euskal taldeenak, aipatu ditugu, dagoeneko, Etxepare Euskal Institutoaren sarietan, Euskarazko album honenari Amorante, Gatibu, Nogen, Zetak eta oraintxe agurtu dugun Etxarri, Lierre taldeko Etxarri agurtu dugu oraintxe, baina badira beste hainbat sail eta hoien artean batzuk izendapen askotxo eraman dituzte. Agertzen zaizkigu musika klasiko album honenaren artean, esaterako Maitane Sebastian Andueza iruindarraren Back Complete Cello Suites diskoa, edota flamenko album honenari sarian sonakai guztiekin. Agertzen dira, besteak beste Gibson rock album honenari sarian, Columpio Asesino, bere Atake Celesterekin, baina hortxe mai gainean kolpea eman eta, bueno,
pozaren pozez, edo garai hauetan horrelako gozek goxatzen dute behintzat bizi dugun egoera, egon behar dutenak belakoko lagunak dira, ze, eraman dituzte, urteko albumaren Orchard sariaren izendapena, Amazon Music sari izendapena, Radio 3 saria, urteko kantu honenari entzuten ari garen honekin, Marinelarekin. Kolumpio Asesinorekin borrokan izango dira Gibson sari horretan, rock album honenare sarian. Gero ikusiko dugu ziren bideoklip hori, ze bideoklip honenaren sarian ere badute nominazioa Shine Instituteen produkzionenaren saria Plastic Drama album horrekin. Ez dakit, flipatuta dabiltza, edo zer. Lander Zalakain, zorionak hasteko eta... Bueno, pozik egon zarete edo zer, Arratsaldeon. Arratsaldeon Inigo eta konpainia oso pozik gaude, gaina nik beti esatet, oain gauden momentu hontan sari bat, nik uste doble premio dala, eta olako 6 nominazio, nik uste zu dakizkizula nik baino beto. Nik txuleta daukat ez pentsa, Nik txuleta gabe, zaila daukat, baino... Kriston poza da nominatuta egotea baitare beste artista hundikin eta horre ere beste euskal izenak aurkitzea, horrek ere emate du Kriston poza, ez? Ez dakit, garai honetan bereziki 2021 honetan sariek bautu duten balsamikotik, ez? 2020an argitaratutako albumek harrapatu oharkabean apostu eginda hau pasako da eta aurrera egingo dugu. Erabakia izan dena izan dela ere, 2020 urteko album horiek badute, ez? Etxarrirekin aipatzen genuen, Lierreko gitarristarekin zauritxotik edo, ezta? Nik uste gu beti esate du Plastic Drama izango dela disko pandemikoa, ez? Nik uste daula pixkat kondenatuta pixkat kontestu hortan jaio izatea, ez? Nik uste guk sortedun gea, oso sortedun gea, ze gauza eondan bezala lortu deu nahiko kontzertu ematea, eta gauza arrarokin ditugu, eta diskoa indeu mugitu, fetxa batetik bestea, baino gauza arraroiek eginda, nik uste baukagula pozik egotea, diskak eukidun harrerarekin, ez? Hor pentsatzen aipatzen ari zarez, data gora eta bera, emozionalki ere gora bera ikaragarri pila izango zen ituzten, ez? Konturatzea momentua da, ez da, benga guazen aurrera, azkenan argitaratu eta orduan ere kolpeak, ez? Jakitea, aritu zaretela, baina ez diskoak akaso lortzezaken oihartzuna sortuta edo, ez? Azkenen, nik uste izan dela, bai disko pandemikoa alde batetik, baino beste aldetik izan da nik uste 2020an indeun gauza onena o politxena, ze behintzat disko bat atea deu pandemian, eta horrek ez du oso ondo sonatzen, eta esaten nun modun gauza arrarokin ditugu, hasiera baten maiatzan atea bartzun diskak, gero esan genuen abuztua pasako deu, pixkat aberra aukera daon kontzertu batzukin edo kontzertu batzuk emateko, edo behintzat gira moduko baten sartzeko, eta gauzarraro gehiago inditugunak adibidez, apirilen atea genitun ostiralero single batzuk. Karo, momentu hortan, ez dakizu zen olako ansiedadea geneukan disko ateatzeko, gainean mundu guztik esate zigun, haizu, maiatzen anuntziatuta dago aspaldi, ateako alda maiatzeako, eta karo guk, atea nahi kristonaz, diskoa ja grabatuta zeon lehenotik, bakiztu nola dijozten hemen musikan denborak eta denauki bar dezula ez dakizen bat hilabete lehenago, eta hola, karo, 2020 urtarrileako guk ja diskoa bukatuta geneukan, orduan, karo, gutzako horrei abesti berri horiek ja sartzen aizian. Ze sentsazio txarra dan hori, Diskoak erretzen duenean esku artean, Karo, eta atean nahi genuen, eta horretik genuen apirilen izan zen ostiral viernes de single edo esate genuna, ez? Eta, karo, situazio hortan, pues igual ez da inarraro gatzen, baina nahi esate jazu situazio normal baten hola bestik ateatzea, ez dakit, nik uste talde bakoitzak emate diola balore asko bere lanai, eta zentzu hortan nik uste musikan balorea gehatzeala pixkat, baina ja beste prioridade batzuk zeuden baita ere, ez? Etzan ja musikan balorea ematea, baizik eta abesti horiek ateatzea, eta baita ere jendeak eskate zizkigulako, oire ematea, ez? Eta 2020ko ausartu horientzat, aurtengo sarietako batzuk, eta min sari horietan, aipatuko dizkizut ze galderak exigituko dizut txuleta. Orchard saria, aurteko albuma, Amazon Music saria,
Radio 3 sari urteko kantu honenari, Marinelarekin. Gibson Rock sari hori album honenari, hor Columbia Asesinorekin batera zarete lehian. Ikusten ari garen, bideo streamingez ikusten gaituztenek, oraintxe ikus eta entzuten duten kantu honen bideoklipa. Bideoklip honenari saria eta produkzio honenari saria, SAE Instituten sari hori. Hauetatik, zeinekin geratuko zinateke? Ui. Nik uste sari honena dela artista honenan saria, ez? Eraman genuen oin dela urte batzuk, eta poza da nik uste gaina guk ikusita pixkan nola oin dela, ez dakit esaten 6-7 urte eraman genuen talde emergente honaren saria, eta hortik urte batzutara ja artista honenan saria eramatean nik uste gutzako zala, gauzak nolabait ondo aigea iten, edo behintzat bide on baten goaz, ezta? Eta nik uste toi dela sari potolona. Alare, esatiztute, edo zein sari eramandare oso pozikatuko gea. Eta askotan, horrelakoetan ere, uste dut, badela zerbait hautagaitza hauetan, nominazioetan, izendapen hauetan, sariaren zapore hartzen duena, egia da, gero ikusi eta 5 talden artean, erabakitzea, norbai, norrez, norren garaia oso dela zaila, baina horregote hutsa ere, badela sari bat, ez? Pentsatzen dut, horregatik ospatzen ari garan horri batean, da hainbat euskal taldei deitu dizuegu, zorionak, badago izendapen horietan saritik asko, ez, Lander? Asko esaten izun modun, azkenen gaina baitare, ez bakarrik artista horiekin egotea fase final moduko hortan, baizik eta hasiera baten ere, sartzezeala, ez dakiz zenbat taldekin, 100 talde, eta nik ere esan nahi dut gauz bat, min sari hauen alde, ze ohituta gaude ikustea sari banaketa asko edo premio asko igual asko funtzionatzen dute igual botoekin edo ezkino eta azkenen nik uste dela musika pixkat ez dakit kosifikatzea nola bait edo ja dala pixkat garrantzia ematea zein dauzkan Facebooken lagun gehiago edo zein dauzkan Instagramen like gehiago ez dakit toloko gauzak eta min sarik ite dutena da alde batetik bai botazioa, zen ikustete behaiek behar dutela mandola baite muitzea hoi dena, baina gero ere epaimai bat dao, pare bat fase daude, orduan ja ez da gauz bat eta ez bestea bi gauzak kombinatzea, orduan karo, hoi irabaztezunen, olako sari bat irabaztezunen, esatez du, eske, jendeak botatu indit, baina baita dago epaimai bat hor esaten ez, sari hoi merezietela ez. Etorkizunera begira, talen aipatzen genuen, hau, zure burua identifikatzea edo ze estilo egiten duzun kazetari galdetzen dutenean bezalako galdera zaila da, baina kontzertu batzuk badituzue dagoeneko aurrikusita, hortxe bilaritu garela eta ekainean Torre del Marreko Weekend Beach Festivalen izango zarete, Benidormen Low Festivalen uztailean, badago iraiera begira uste dut Madrilgo Complutensen Dekoden ere beste kontzertu bat, bada sentsazioa zerbait mugituko dela jaialdi batzuk ere, akaso mugaskorekin eta ezagutzen ditugun jaialdien eta zuek bereziki ezagutu dituzen jaialdien estetika eta estilotik urrun, baina gertatzeko, gauzatzeko bidean badira, ez dakit optimismo baikortasun pixkatekin begiratzeko aukera baden Lander aurten gutarari. Nik ja eske nola aspaldi asumitu nun nola izango zen hau dena eta talde bezala asumitu genuen, eta nik uste lehenengo palo handia izan zala ikustean nola geneuzkan 50-60 kontzertu Euskal Herri eta Espainiatik kanpo baita ere, estatu batutan, Mexikon, Inglaterran, hoi dena erortzea, nik uste dala kriston bajoia, orduan hoi pasa genuen, gauza rarok etorri zian, ingenitun ere 2008an autozinetako kontzertu batzuk, eta hoita gero ja gaude oain 2021 baten, eta ja nik uste gehatzen zaiguna dala itxoitea gauza normalizatzea, berriz lehengo festivalak eta kontzertuk izatea, eta bitarten 2021 bateko udaran, nik uste etxarrik komentatzezula, ezta? Badaude kontzertu, nik uste haidala gauza kolore pixkat hartzen, eta jaialdik eta ere egon baino beti izango da oain arte ezautu deun formulakin, por supuesto jendea eserita, maskarillakin, zerbeza eta trago hartzeko segun nun eta segun ze baldintzatan eta ez dakizte kola egin da, ez dakizte distantziakin eta dena, baina nik uste hoi da ona, nik uste ja denak ez bakarrinik asumitu deula hau, orduan nik uste esaten una ez, konklusioa da, itxoitea besteik ez da falta eta ja txarrena nik uste pasadala. Esperot bintzat.
Agurtu horretik aipatu dituzu autozinetako kontzertuiek. Nik imagina dezaket, ikusti ditut, belakotarrak lauak Cadillac deskapotable baten iristen autozineetako batera bideoclip baten aurretik. Nolako izan da esperientzia autozine kontzertuietan? Etzan hain idilikoa izan, bideoclip bat grabatzeko, baino, ez dakit, super berezia izan zen, eta gaina, aprobetxatuko komentatzeko aurten ateako dala dokumental bat, horren ingurun, izan zala, bizitzan indu, marziana da, undina, esatea zu berriz, pandemia baino lehen joko genula autozine batzutan, edo autozinek bazeukatela izatea musika salbatuko zuten zerbait, ze gure kasun intzuten, eta oain ja pasadalan, ez bakarrik gure kasun, ikusten nun jenden aurpegia, eta nola zeun jendea, eta ez dakit oso atmosfera zoriontxua zen, azkenen zuden terraza moduko hola batzuk montatu geritun, ze azkenen oizan momentun altzana, terrazak, terrazas, orduan terrazak, eta hartzen kriston kotxipila, orduan, karo, kanta bat bukatzen zanen, txalokak, kotxek klaksona hotzen, izan zen, geho ikusten un jendea maskariakin, baino poza nabaritzezan, eta gurea ja ezan beste munduko zoze, osea, 3-4 hilabete eta geho, eta esaten una ez, ja bira guztia bertan bera egatuta, derrepente berriz jotzen hasi, eta olako momentu baten, hotza pentsatze genuen izango zala, eta ez dut gezurra izango, osea, oain arteko kontzertuk, eta oaingo kontzertuk ez dia lehenoko bezalako, nik uste toi, eta norbaitek esate badoi, nik uste gezurra nahi dela esaten, baino momentuako izan zen kriston balsamoa, nik uste terapeutikoa izan zela. Nik galdera frikitsua daukate, autozineetan, normalean, kotxean entzuteko sistema FM bitartez egiten da, guri oraindik ere askok entzuten gaituzte horrela, nahiz eta gaur egun ja streamingez, eta sakelekoetan wifi edo 3G, 4G bitartez egin daiteken. Zuen kontzertuan, alaxe zen, kotxeko irratian sintonizatu 117, 103.5, eta bertan entzun, edo pea bazegoen, bozgora joak bazeuden? Oiz, kotxena eta zuk esatzezuna zeana, oizan lehenengo aukera. Pasatzena da, hasieran hoi esan zigutenen izan zen, hoi ezin deuin. Osea, belakon kontzertu bat, baukau itea ez dakizen marziana da, edo engoitugu akustiko kolako zen, baina onbar du presio sonoroak. Bestela eskortako segituko dugu streamingak eta egiten, momentua hortako zan, ez? Zolako streamingak egiteko. Eta gio ja pixkate eguna pasatzenen ikusi genuen bazeola ekipo bat jartzea, bazeola pea bat jartzea, eta jendea ongo zala, azkenen aukera eman genuen irratin jartzeko, baina ikusten zenun kotxetako jendea, eta mundu guztia zeon kotxen gainen, eseita, hola, hoi da pixkat gu nahi genuna, ez? Osa, izatea momentu hortan, zehoze, karo, inorketzun izan 3-4 hilabetetan, pea batek emati izun, o sugurabe batek emati izun presio hori, ez? Vibrazioa, uinek, hoi da, azken finean faltan botatzen da. Eta nik uste horrek intzula oaindik espezialagoa, ez, berezigoa. Lander Zalakain, Belako taldeko ordezkari bezala eta Belako euskal taldeen ordezkari bezala ere, badira asko eta aipatu ditugu min sari hauetan. Zorionak, ea ba, sari horitakoren bat Euskal Herrira bidean jartzen duzuen, eta, tira, etxigoiari datozela kontzertu gehiago, eta egunen batean kontzertu akustikoari inbarko du, Belako tarrekin hemen, Bai. Jo, kuidao. Baukazun ere telefon ino. Bai. Eskarrik asko zuen inbitatzen. Mila esker zuri, eta iraietik aurrera botako dizuegu proposamena. Izan ondo. Aio. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia. Pouan haiek beraien lehen lana atera berri dute, hau papou bizitzari sokaz lotuta izeneko liburua. Eneko Pou, kaixo eta ongetorri. Kaixo. Bueno, zer modu zarete? Oso ondo, oso pozik oraintxe liburuaren estrenaldiarekin. Bueno, esan bezala, liburua atera berri duzue, hau papou bizitzari sokaz lotuta, konta iguzu pixkatxo bat. Bai, bageneraman igual, ez dakit ezan, 20 urte izan diren, baina urte asko liburu bat egitearen atzetik,
eta inoiz ez genuen momentua ikusten. Gehien bat gu aktibidadea asko egiten dugulako mendian, bidai asko, espedizio asko, eta beti liburua punto geneukanean, geneukan beste espedizio bat kontatu alizateko. Eta arduan pandemia honen guretzako alde positibo bakarra izan da, denbora gehiago izan dugula, etxean egon garelako askoz denbora gehiago, eta lortu izan dugu liburu hori bukatzea. Bueno, duela hilabete batzuk izan zinen hemen gurekin Naiz Irratian eta komentatu zenuen liburu batean lanean ari zinetela, Durangoko azokan ateratzeko intentzioa zenutela edo azkenan luzatu egin da, ezta? Bai, azkenean luzatu egin da, zeiatu ginen Durangoko azokari begira pasatako abenduan ateratzen, ikusi genuenean Durangoko azoka ezala ospatu behar, edo modu horrela arraro baten ospatu behar zela, baina esan genuen, bueno, azkar joan behar gara bukatzeko, ez bada ospatzen, igual hobe denbora gehiago izan gauza kondo bukatzeko, eta behiratzen dugu udaberri partera, Kataluniako San Jordira ailegatuko ginateken edo, eta azkenean horretara behintzat ailegatu gara. Bueno, patxadaz behintzat, baina iritsi zarete. Zema denbora behar izan duzu, gutxi gora bera? Liburu bukatzeko ez dakit, azkenean egon gara idazten orain dela ja 15 urte edo gehiago. Zer egin zaizu egin gogorra prozesu honetan? Bueno, pentsatu behar da gu ez garela idazle profesionalak, orduan liburu bat idaztea zaila da, gero baitare gauza asko sartu behar genituen eta kondentsatu behar izan dugu liburua. Azkenean liburu bat idaztea ez da benetan laneko kontu bat, gure laneko kontuak aurrera atera behar genituen eta denbora atera liburu egiteko beste gauza batzuetatik. Astelenetik ostiralera, arratsaldeko 2etan, Kirolak, Naiz Irratian. Aipatu dugu, Cadillac batean belakotarrak ikusi nahi genituela horrelako autozine batean barrenago Juri, eta egia esan estetikoki nik imaginatzen ditut. Behaien alkandora rolloiekin, Cadillac baten, Josu Simon bere betaurreko mitikoekin. Eguzkitako betaurrekoekin. Bai. Baina Cadillac baten izan behar du? Ez dakit, nik Cadillac nahi nun, bakizuzatik? Zeba. Gaurko egunez, argitaratu zelako Los Fabulosos Cadillacsen La Salvación de Solo y Juan diskoa, eta... Ze lotura egile zantzuk. Aberno El Fantasma disko hortatik, 2016ko diskontatik entzungo dugun kantua. Atxeden pizkat hartuko dugu, gauz asko gertatu dira dagoeneko, eta oraindik askok gertatu behar dute. Zeoianaren agenda dator, eta segituan gure kafe utxeko arte eszenikoen gonbidatu ere agurtzeko modan izango gara. No tengo manos, no tengo nada que perder. Estaba vivo y Dios me señaló. Tocó mi cuerpo y me despidió. Me caí muerto y dije chao, chao, chao. Salí volando por arriba del mar. No tengo ojos, pero te puedo ver. Pasé del otro lado y ya no me puedo volver. Una pena que viva flotando, que vaga por el cielo y va buscando un cuerpo para poder descansar. Soy un fantasma. Una pena que viva flotando, que vaga por el cielo y va buscando un cuerpo para poder descansar. Sin fin, un sentimiento vaga por la eternidad. Estoy aquí, estoy allá. Soy del ayer, soy del mañana. La gente me tiene miedo porque soy un fantasma. Un bailarín. Cuando vivía yo era el rey del swing. Soy un bailarín en este mundo sin fin. El rey del swing. Soy un fantasma, una pena que vive flotando, que vaga por el cielo y va buscando un cuerpo para poder descansar.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Bostak eta 19 minutu hementxe gara zuzenean, bigarren kafean naiz irratiaren sintonian, eta ostegunero bezala arte eszenikoen agendari heldu behar diogu, Jana Maritonen agenberen eskutik. Gaur ere gauza asko dauzkago hemen apuntatzeko, Jana. Bai, gauza asko daude azken aldin, ez? Ez da di inore estresatu, eh? Ez, hori ez. Lehen izaten zan, zure herrian dagoenari heldu, ze beste aukerarik ez dago orain Ego Euskal Herri guztian zehar mugitzeko aukera duzunez, aukeratu gustokoena eta zoaz gozatzera dantzarekin edo antzerkiarekin. Hori da, baina ez da inongo presiorik ez ezer. Nahi izan, ezkio, eta gonbidapena ideiak. Gaurko bakarra daukagu, 6:30 gaina bizkor izan barko du Beasainen. Maurizia naiz, 2016an aukeran dantzataldeak egindako pieza bada, eta emakumeen ingurukoa. Mauriziaren pertsonaia oinarri hartzen du Maurizia pandero jolea, baina ez da bere bizitzari bakarrik eskenetako historia, baizik eta garai hartako emakume guztiei eskenetako lan bat. Beraz, dantza, euskal dantza, hortxe. Gaur, Beasainen 6:30. Eta biharko aukera asko ditugu. Eztok ero ikuskizuna, Tafaian izango dira atxaldeko 7:00 ostirala, eta larun batean ere Nafarroan, Atarrabian, arratsaldeko 7:00. Konpromisoa lana, Ramon Agirre, Joseba Paolaza eta Zuaitz Gurrutxagarekin, Tolosan, Leidorren, oixe. Leidor topera ostiralero, ez da? Bai. Atxaldeko 7:00. Eta hauek ere... Baina, goiuri sarrerak erosi gero gabe geratzen zela. Oepa! Ez gotu. Aditua dago zeitan. Beti sarrera gabe gatzen. Bai, goiuri, baina apuntatu ondo eta igual aurreko astean esan behar zizkizut zuri, ez? Ez. Bakizu ze gertatzen oiena. Gaur dengo gazteri hau. Azken momentu arte, zein gote duten, beste plano begoik izango te duten, inorri ditugoteien ez da giziteko. Beste plan bat sortuko te zaidan, azken WhatsApp horren zai. Azkeneko momentu arte zein egon da nazioarteko kotxeko karneta teatzeko zai, inigo? Aizu, baina ezki aitzeiten nahi kulturaz. Noski? Bai. Esango jazu? Bai. Gazte hauek Inigo, lehen esan duenean, 84an Friends sortu zenean, bea, orduan jaio zala esan dut, upa, ni orduago ja. Eta orduago ja, ze hoien, Zizan nahi zen horrekin? Hainbesterez. Bueno, jarraitu ingo dugu agendarekin, Konpromisoa ostiralean Leidorren Tolosa, baina larun batean Deban izango dira, eta ordutegi desberdina, 8:30. Oraingo orduekin konparatuta nahiko desberdina. Irabazi Jon Plaza Olaren bakarrizketa Basauriko sozial antzokian ostiralean atxaldeko 7:00. Panpina, Erika Olaizolarekin Azpeitiko Soreasun gaina etxean hortxe izango da, plazer handia izango da seguraski beretzat, atxaldeko 6:30. Esnatu naiz, Andoni Multiloaren lanau Koldo Michelenan ere 6:30. Erradikala ginen, hemen ere izan genuen Bea Egizabal, Anela Baka bertsolariarekin batera egiten duen lan honi buruz hizketan, Herrigoitin 8:00. Ikusten dugu lan asko bakarrizketak direla edo aktore bakarreko lanak. Bueno, honetan bi daude, baina asko bakarrekoak. Mesede bat egiteagatik hau aipatu genuen kale pieza bada, Trapuzarra konpainiarena, Asier Sota eta Lierni Fresnedo daude bertan. Hontan Debako Itziar auzoan egingo dute arratsaldeko 7:00 eta gogoratzeko zen politiko bat, coach baten gana joaten zena, terapia moduko bat egiteko, publiko aurrean zuen beldur hori gainditzeko. Eta komedia hori humorearekin lantzen du gai hau. Eta dantza ikuskizun bat, Biz hitza. Aukeran konpainiaren hau ere, lehen aurrekoa Maurizia aipatu dugu, hau azkenekoa da, Zumaian atxaldeko 7:00. Hizkuntzaren eta batez ere euskararen inguruko pieza hau. Hori ostiralerako. Eta lan baterako jarraituko dut? Bai, ezta? Larun baterako txarribo da gainera azken emanaldia dute uste dut. Hori agertzen da behintzat. Txarribo da egongo da eskeniko dute Getxoko Musike Barrin. Arratsaldeko 8:00. Ezkontza bat kontatzen da, umorearekin, kabareta da, eta inongo filtrori gabeko pertsonaia dira, oso pertsonaia ezberdinak, oso divertigarriak, abestia, gai ezberdina lantzen dira, eta gai hauek ere sakona dira, identitatea, familia, lan prekarietatea, droga, denetarik dago, baina, oso lan kuriosoa da, musikal
tankerako hau, eta gainera azken aukera ikusteko beraz, ikusi ez duenak, hortxe dauka aukera, Getxon, 8 larun batean. Gure xarrak, hau iparraldetik datorren txotxongilo lana da, pieza da, eta azkainen izango da, arratsaldeko 5. Zarregoitza batean kokatzen da, 50 urte beteko ditu zarregoitza honek, ospakizuna ingo dute, eta gainera gobernuaren inspekzio bat daukate tartian. Orduan, gaia, bai, hortxe, eta galdera sakon bat planteatuko digute. Eta nik uste hausnarketarako eta askoren buruan hor bueltak ageratuko dena. Zer egiten dugun gure xaharrekin? Eta lanumaterako dantza proposamena gorria, flamenkoa eta bertsolaritza, kuartangon atxaldeko 7. Astero, Bai. Batzuk astero dabiltza, leku guztietan. Eta astero WhatsAppa jasotzen du. Eta imeia. Eta eskertzen dugu gainera, Bai, jakina. Bai. kontrajoa pentsatu. Ez. Gustatzeko jakitea, olagu ere bertaratzeko. Eta iganderako ere 3 proposamentxo. Bai, dantza asko, festamendua hemen izan genuen aritz, Tio Teronen semearen konpainiaren lana da, Durangon atxaldeko 6 egongo dira, eta kasu honetan hileta batean kokatzen da historia, baina badakigu beraiek tristea ez dutela ingo, umore askoko zerbait, antzerkia, dantza eta alaitasun hori. Herri Makoinetan beste dantza ikuskizuna, Getarin, atxaldeko 7 eta azkenekoa Lur Endaian izango da, aurrentzako zuzendua bakarrik ez den obra hau, denontzat, identitatearen inguruko lan hau, eta oso obra goxua familia osoarentzat. Badakizue hortxe proposamenak, hortxe itzorduak, hortxe zuentzako planak datozen egunetarako, eta hoietatik 1, 2, 3, 4, 5, nahi adina heldu eta gozatu proposatzen dizkizu egun arte eszenikoen planekin, baina guk aurrera egin behar dugu, ze Oiana Maritorenak aurkeztu behar du gaur gurekin kafe hutsa hartuko duen emakumea. Patricia Urrutia, Bilbo, aktorea. Gaztetan musika eta biolin ikasketak egin zituen, eta Euskal Herriko Unibertsitatean filologia klasikoan lizentziatu zen. Hizkuntza ezberdinak ere menperatzen ditu, ingelesa, frantsesa, grekera modernoa, euskara eta gaztelania. Antzezle ikasketak Londres eta Madrilen burutu zituen, Philip Golierrekin eta Mar Navarrorekin urrenez urren. Horrez gain, beste hainbat maisurekin ere jarraitu du bere formakuntza. Mick Barnfather, Marcelo Magni, Tapa Sudana, Wilkin eta beste hainbat. Bogotan 5 urtez bizi izan zen, eta bertan improvisazio eta klaunean bereziki aritzen den antzerki konpainia sortu zuen, zeinarekin Europa eta Amerikako hainbat festivaletan parte hartzeko aukera izan zuen. Gainera, interpretazio, improvisazio eta klaun ikastaroetan irakasle aritu da Italia, Belgika, Kolombia, Holanda, Frantzia, Espainia eta Euskal Herrian. Bere ibilbide profesionalean antzerkia izan du alboan batez ere, baina telebista edota zineman ere murgildu da. Horrela, telebistan lan hauetan ikusi ahal izan dugu. La que se avecina, Nekane Amaia, Goenkale, El precio de la libertad, Punta Escarlata, Compañeros. Zineman ere aritu da. La higuera de los bastardos eta 3 mentiras, Ana Murugarrenenak. Alaba Zintzoa, Javier Rebolorena. Love in the Time of Cholera, Mike Neuelena. Eta film laburretan ere ikusi ahal izan dugu. Izaskun Arandiaren Night Shiften edota Gonzalo Pordomoren El Revesen.
Hala ere esan genezake bere bilbide nagusia antzerkigintzan burutu duela. Pablo Ibar Luzeak, Godot eta Lapur Minak lanetan zuzendu du. Ramon Bareak, Orkesta de Señoritasen. Ximun Fuxek, Frankoren bilobari gutuna lanean. Manes Fuxek berriz, Ozkailuan. Bogotan lan ezberdinak ere burutu zituen. No tan solo de impro, La Tempestad, Vuélame los sesos, Lisístrata eta beste hainbeste. Benetan be teatroaren sortzailetako bat da, eta inondik be, eta agendan ikusten dugun bakoitzean izena gustura esaten dugun Porno versus Afrodita edo I Love Gorka Urbizu lana ere beraiena da. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Patricia Urrutia. Eskerrik asko. Bueno, Patricia, hemen galderak normalen oian eta goiurik egiten dituzte. Niri aurrenekoa tokatzen zait, eta ez da galdera serioegia, baino tarte honek kafe utxe izena du, gure saioak bigarren kafea, eta gure lehenengo galdera izaten daia kafezaleak zareten, ala ez? Amorratua. Pentsatuko duzu, galdera zergatik egiten du, berak, oianari eta goiuriri etzaielako kafea gustatzen, zuk uste duzu? Zugarri, nuke, ezin dut hartu, nahi nukena bezain beste, baina izugarri gustetan jata kafea. Gau, izan ere, bi hartu ditut. Bat goizean eta beste bat orain, bazkalostean. Bigarren kaferako. Hori da. Galdera badokat, ze gustatzen zaizue? Zaporea edo kafea edan osteko sentsazioa? Niri gauza biak. Niri ere bai, baina bereziki zaporea, Vale. Eta usaina. Kafe usaina iruditzen zaite etxearekin, edo oso dauzket mitifikatuta atzerrian, bidaien batean norbaiti bisitan eta haren etxean kafe italianaren usain hori goizean esnatu zara Oporton edo Roman edo ez dakido Santiago de Chilen eta kafean etzako dago lotuta ia edo zer sentsazio onakin. Nik utxa hartzen dut. Baita nik ere, bai. Bai, kafezale izateko utxartu, behar da? Eta bestela, sasi kafezalea zara. Bueno, Patricia, telefono zitzein genuenean konturatu zinen goiuri eta niri izugarri gustatzen zegula izenburuaren kontua gaur hor ukidu akatxo bat. Eta esan genuen uste dut, biran jungo ginela, ez? Goiuri zerbait aipatu genuen. Bai, horri forma eman behar dugu. Bueno, hori gero itzeingo dugu. Ez daukat astut. Bueno, ni buruz gero xio itzeingo dugu, gure hola pribatutasunean. Baina orain, lan honen inguruan. Uste dut, okerrezpanao eskolaen Nafarroako programa horren inguruan sortu zen zalapartarekin hasi zinetela pixkat ikertzen, gai honen inguruan, irakurtzen. Nola bururatu zaizue? Nola bururatu zaizue lan hau egiteat eta kontaiezu gure entzulei ere pixkat zer den Porno versus Afrodita ikuskizun hau? Bai, zuk esan bezala alde batetik, erabaki guztiak bizitzan eta sorkuntzan eta askotan multifaktorialak dira, eta batetik egon zen hori telebistan eta prentxan eta eskola programaren inguruan sortu zen zalapartaren arira hasi nintzen irakurketa batzuk egiten eta lankidei taldekoei irakurketaik proposatzen eta hortik tiraka hasi nintzen ikerketa lan bat martxan jartzen eta aldi berean inguruan ditugun gaztetxoen eta lehenguzuen gurasoekin berbetan eta ikustena eta lagunen seme-alabak azkenean apurka gora doia zala eta apatean gai hau agertzen zenbat eta gero eta gaztiago hurbiltzen direla gaztiak edo umiak pornora eta horrek daukezan eraginak, eta horrekin harrituta eta horretatik tiraka pentsa nola zer egin dezakegu honekin, edo guk heldu bezala euren guraso osaba izeko bezala zer daukagu oholtzatik esateko, horren gainean eta hurrengoan hurrengoa izan zen elkarri begiratu eta esan
nortzuk eta guk, ez da, lagundu behar ditugu gure gazteak bide honetan, ez da, gure ergelkeria, ezintasun, ase ezintasun, eta mobilita guzti egin, ez da, orduan, esan genuen, argi ikusi genuen, ezintasun eta gauza ergelkeria sexual eta afektibo horiek eurenak eta gureak azkenan ez zirela horren ezberdinak, eta taularatzea erabaki genuen elkarrekin partekatzeko eta elkarren eskutik helduta nolabait bidea egiteko. Eta gure ezintasun horietaz barre egiten, ez, behintzat hausnarketarako edo elkarrizketa baterako bidea izan zerin. Hori da, azken batean ez duzue erantzunik eman nahi, baizik eta topagune bat izan dadia elkarrizketa horretarako, ez da? Bai, erabat, abia puntua hori xebera da, nik ez daukat erantzunik. Norbaitek badauka, telefonoak ez dakit irekita dauden, WhatsApp jasotzeko, norbaitek badakit zer erantzun. 6-8-8-7-2-4 laun, zuen WhatsAppa edo Telegrama, eta bestela streaming bitartez gure txatean, bota, salutako presione. Benetan beko e-mailera bebai, bidaltzea daukazue, benetan @gmail.com, norbaitek erantzuna badauka, ongietorri izango da. Badago hainbat jende horretan lanean da biena, eta eurekin bebai hizketan egon gara sorkuntza prozesurako, eta gauza irakurri ditugu, baina hori izan, asmoa etzan ikuskizun hezitzaile bat egitea, edo onbera bat, esaten hau txarra da, hau ona da, hau da bidea, baizik eta gure bizitzetan presente dauden hainbet gauza eta hain zuzen erantzunik ez daukaguzenak euren aurrean, humorearen bidez beti ere asalaratzea eta zerbait eragitea. Orain atzean entzuten dugu. Eta ikusten dugu. Patricia da, gitarrarekin, ahotsian. Gainera nerea lehenago ateratzeko atzen lanetik, baina ez dakit zer momi dauki duen, eta azkenan beti berandu. Gero gainera, bidetan kriston zaparadak harrapatu gaitu. Harrapatu gaitu? Bai, duela aste batutik ona ikasle finlandiar bat daukagu etxean. Baina zer bat kontraitu zaren, eta igorrek kodeko izazi zaren, gure institutoko ikasle bat da, ikasle trukiren programa. Bikain, sobratuta zabiltzen ez, institututik etxerako lanak eramaten dituzu orain. Hortxe zatitxo bat, aipatu genuen, bere garaian soinu proba baten giroan kokatutako lana zela, eta soinu proba baten topiko, gertakizun, ezinbesteko, ia danak ere gertatzen direla, bat berandu datu horrela, ez da gizako platzen dela, testu inguru hortan sortutako lana dela, ez da? Bai, hainbat, hori da, antzerki egoera eta zuk esan bezala hasiera hortik abiatzen da, ez da? Soinu proba bat da, gaztetxe edo, elkarte edo, elkarte kultural bateko azken gaueko, azken kontzertu aurreko soinu proba horretan aurkitzen ditugu pertsonaiak, ez da? Ez dago errelebo generazionalik, gaztetxea iztera doa, gazteak heldu zaizkigu, eta hor harrapatzen ditugu, garai baten 11-12 bat izango ziren banda honetan, daneterik zegoen, 7 gitarra, pianoa, eta orain geratzen jaku, bajoa bat, gitarra bat, bateria bat, eta danak egiten da, apur bat danetarik, ez da? Eta, bai, honekin bebai, egoera ia berez agertu zen, musika hori niretzat eta bai zuzenean jotzen duguna, bai Asier Ituartek sortutakoa espresuki ikuskizunerako, guzti honekin harreman estua dauka, ezta, emozioekin eta pertsonaiek elkarrekin harreman aktoreak eta zera ikusleak harremantzeko edo konektatzeko bidea, eta bai hori gazteen eta alduen arteko zubia ere bada, ezta, eta musika horren bidez egiten dugu, edo musikak egiten du posible bai hori dana enpastatzea edo
bueno, ez dakiten pastatzea, baina bai... Bai, lotzea edo jostea. Bai, ez da pastatzen, badeko gora berak eta... Bai. Nik esango nuke zuk esan duzu, musika talde horretan denek amaitzen duzue denetarik egiten, eta esango nuke Patrizia ere horrelakoa dela, kamaleonika. Musika ikasketak esan dugu, biolina, hemen kantuan ikusten zaitugu, mugimenduan ere, bai, danari ematen diozuzuk. Bai, sukaldaritzari ez. Bueno, dana ez. Zainba gauzeri ez, baina bai, musika, oso musika zaleanaz. Eta musikak nolabait leku handia dauka nigan, eta bai, ez dakite enaz virtuoso bat zertan bez, baina asko divertitzen naz bai kantuan, bai gitarrarekin egiten doan gitxitxori egiten, bateria, orain dela, disfrutatzen nahi bateria izugarri, orain dela urte pilo bat, ni Bogotan bizi nintzanean, hain zuzen, talde batean jotzen neban. Bateria, biolina jotzen neban, eta abestu egiten neban. Eta, hori, hauen moduko talde batien, 11 ginen, eta tabernetan eta jotzen genuen, eta lagun talde bat ginen, eta nik uste maitasun hori antzagoan bai, amen badagoel, ez da? Amate horren maitasun hori egiten dutenarekiko, ez da? Eta garai hartan, hasi nintzen, entxeguetan, beti berandultzen ziren, baina Bogotan, entxeguak ziren arratsaldeko 5:00, ni 5:00 nengoen, entxegua 7 artetan aztea. 7 azten zan lehenengo agertzen. Esaten zuten, bai, alan esan. Orduan, entxego airetan hasi nintzen apur bat bateria gazen enredatzen, eta orduan, honegaz hasi ginean honegaz ametxetan, nik banekien bateriarekin moldatu ahal izango nintzela. Nire gain hartu nuen, eta hasi nintzen eskolak hartzen, eta bai, Nacho Beltranegaz egonaz eskolak hartzen pare bat urte, eta, a ber, moldatzen naiz. Eta asko disfrutatzen dut. Baina, hortik, bai, hori. Bizitzak zentzua galtzean. Atzo norbaitek Janire Arantzabe edo esan ezin entzun ezpazuen, ba? Argitzeko iparri zarra. Eta guk aipatu dugun bezala, beti esaten dugu gure antzerkitxo egiten dugu, obraren lana esaterakoan. Eta horregatik galdetu behar genuen, badakigu nondik etorri daitekeen, baina entzulek jakin dezaten, izenburua nondik dator eta zergatik Gorka Urbizu. Izenburua leku ezberdinetatik datorbe, bai. Izenburua ere bada alako bizefalikoa edo bi zatitan ediku zaitekena, ez? Porno versus Afrodita, eta edo I love Gorka Urbizu. Eskako esan da. Barrutik eta bernon. Lehen ez jazurki eta... Lehen ataskatu zizu. Gero eta nabardura gehiago ateratzen izenburu horri. Bai, batetik bihotzkada bat izan zen momentuan hasi nintzanean dosierra edo lehenengo ideiak idazten, eta gogoratzen lehenengo apuntetan galdera ikurrekin neukala, ez da? Baina izan zen como una visión, ez da? Eta hau guztia, eta zara, mantenduko dugu bukaera, ez da? Eko zor bi parte, porno versus, zuk esaten zuen bezala, porno versus Afrodita, eta hori bebai, horrek badauka atze zera bat, irakurren eban Lagonia deleros Byul-Chul Han uste ditzen dela filosofo pentsalari korearra, ez banago gaizki, igual vietnamita da, ez korearra uste dela. Eta horra egiten da hausnarketa bat, pornoa eta esperientzia erotikoaren arteko zeraren gainean, eta ni eros hori maskulino egi geratzen zitzaidan, eta askotan gozotzen dan maitasun horren aurrean edo irudi horren aurrean zeozer basatiago eta irudikatzen eban, ez da, eta emakumezkoa, Afrodita hau, soro hori ikusten dozu, ikusi daitekena holtzan, ez da, naturaren indar
eutxi ezin hori, ezta? Orduan, oposizio hori hortik dator, eta burruka edo enfrentamendu bezala planteatzen da, gero ikusiko da ikuskizunean, edo bakoitzak bere bizitzan enfrentamendu hori erabatekoa den, nok irabazten duen, nok ez, eta norberak ateratzen ditu hor bere zerak, eta gero banoa heltzen, bigarren partera, que es lo que nos interesa. Bigarren parte horrek badu hashtag txiki horrek ematen dau pista bat nola bait, ez da badu sare sozialek sortzen duten sasi gertutasun horrekin zerikusia, ez da? Nik esaten nizuen lehen, musikak nigan lekuaz handia hartzen duela, baina txiki-txikitatik eta bueno, nik 12 urte nituenean John Lennonekin maitemindu nintzen. Eta benetan lagun batek ez da, baina hilda zegoan eta bai, maitemindu nintzen. Eta naiz bakarra, badakit asko eta asko maitemindu izan direla John Lennonekin, Jim Morrisonekin, Kurt Cobainekin, bakoitzak berea. Eta kontua esan, hori, kantuak baino ez zeudela, edo portada horituren bat, maite min hori, edo irudi eguneko amets horiek elikatzen zituztenak, ezta? Eta aldiz gaur egun, begiratzen nion, gaur egungo erreferente bateri edo horren bila, eta aurkitzen duzu, hori, justo Berritxarraken aurre kontzertu, bira, azkeneko bira horren inguruan sortu zen fenomeno eromen kolektibo hori, eta Beatlesen jarraitzaileak etortzen zitzaizkidan burura etengabe, eta Gorka Urbizuren irudi hori, ezta? Eta gurera ekartzeko bebai modu batzan, eta zein zan alde hori, ez da nola irudimen horrek hori zeak elikatzen zuen John Lennonaren garaian, eta Gorka Urbizurekin, ez dakit bere txea, bere mugimendu guztiak ezagutu deikezuz, ia ez da, eta horren inguruan, horregatik aukeratu genuen, eta gainera niri asko gustatzen zait bera hildana, eta berek egiten dutena. Hemen, Patricia, astero izaten dugu aurreko asteko gonbidatuaren galdera bat aste hontako gonbidatuaren zat, alegia zuretzat. Eta horrek esan nahi du datorren astekorako Oianak esango dizula, aizu, bidaliazu ez dakit norentzako galdera bat. Hori gerora gertatuko da, baino gaur, dagokizu, joan den astean gurekin izan genuen Miriam Pérez Cazabonen galdera erantzutea. Kaixo, Patricia, hemen doa zuretzako bi galderatxo. Lehena, antzerkian, antzezle eta zuzendari bezala aritu zera, nola uztartzen dituzu bi arloak eta non sentitzen zera gustoren edo erosoen. Eta bigarrena, improvisaketa eta klauna landu dituzula ikusi dut, batez ere Bogotan, jakin nahiko nuke zer dakarten bi teknika hauek berezirik zuretzako, eta ea hemen Euskal Herrian jarraitzen duzun lantzen. Nik ere bi egiteko aukera izango dut. Noski. Eta nahi badozu telefono zeituko dizugu eta entrevista osa egin dezakezu. Bueno, hasteko antzerki gintzan aktore eta zuzendari lan horiek nola uztartzen diren galdetu dizu, Miriamek. Bai, ni adibidez bi proiektu hauetan, bai inondik inora, baina bereziki Porno versus Afroditan, bai nago zuzendaritza artistiko orokorra egiten, koordinazion de gremios eta hainbat erabaki egiten, hartzen, baina ni antzesle nagoenean oholtza zuzendariak dauzkat kanpoan. Kasu honetan, Elena Olivieri eta Pablo Ibarluzea bakoitza prozesuaren momentu batean egon da, baina euren lana koordinatuta egon da, eta hainbat erabaki elkarrekin hartu ditugu hirurok, eta beste batzuk eurak hartu dituzte, ezta. Niretzat oso garrantzitsua, niretzat ezinbestekoa da, oso garrantzitsua da holtzan nagoen bitartean beste norbaiten eskuetan eta jarri ahal izatea, ez da? Eta horretarako talde honetan Elena eta Pablorekin oso eroso eta oso hizkuntza bera hitz egiten dugu hirurok. Orduan hori oso erresa eta oso gozagarria da, eta konfiantza handia dago elkarren lanaren
arengan, ezta? Gero bebai banabil karrik antzerki taldea zuzentzen Durangon, eta hori bebai oso gustura egiten dudan lana da. Bai zuzendaritzan, bai antzesle, ez dakit, badago, bakoitzean bakoitzak badauka bere xarma eta dozelan beba hori. Daukezu zen bultzadak jarraitzea eta bestearekin, bai, antzesleekin bebai, hori, karrikan gabiltzanean, aktoren gandik edo lortzea, edo, nola esango neuke, eurak gustukoen dauden lekura heltzen laguntzea oso gozagarria da. Eta beste galdera zen improvisaketa eta klaunaren formakuntza. Ikusi duela batez ere Bogotan egin duzula kasu honetatik gehiago, baina orain ere hemen jarraitzen duzun improvisaketarekin, klaunarekin eta zer ematen dizuten. Bai, bueno, nire formakuntzan, bai klauna, bai bufoia, hizkuntza eszeniko horiek eta espiritu hori garrantzi handia eduki du Filip Bolierrekin, eta gerora jarraitu jorratzen, azkenean dardar, osea, horrekin vibratzen dut, ezta? Orduan horrekin jarraitut bai nire lanean, bai irakasten, bai zuzentzen, bai nire partea bat da, osea, holtzan egoteko parte bat da. Eta improvisazioarena, garai baten Bogotara jo nintzanean izan ere, izan zen improvisazioaren inguruko proiektu bat garatzeko, 3 hilabeterako, azkenean 5 urte garatu nintzen. Gustua hartu zenion edo zioz? Improvisatzeari gustua hartu nion, eta improvisatu eta 5 urte. Bueno, zentzu horretan, niretzat garai hartan egiten genituen improvisazio ikuskizunak, eta horre ikerketa lan handia egin genuen, eta oso gustura ibili nintzen. Gaur egun ikuskizun bezala improvisazioak niri enago horretan. Asko gustatzen zait eta asko erabiltzen dute entrenamendurako, sorkuntzarako, oso tresna garrantzitsua da niretzat eta oso emankorra, baina ikuskizun bezala enabili. Ondo erantzun dut. Oso ondo. Primeran, Miriam Pérez Cazabonek beste galderarik balin badauka, bidaltzeko WhatsAppa. WhatsAppa edo Telegrama bialde zalan balin badu. 688 722 hoxe da bigarren kafearen telefonoa, baina bai, oso ondo erantzun dago. Nik uste dut improvisaketaren azetorla bera joan den astean hemen aritu zen eta ikuskizun berriari buruz hitz egin zigun, eta improvisaketa teknika erabili du eta ikuskizunearen egunean bertan ere hortik abiatuko da. Eta nik uste dut ere horregatik interesatzen zitzaiola. Bai, hori, dantza ikuskizuna. Galdetu nahi nizun hori, dantzan gehiago egiten da akaso ikuskizunean improvisaketa antzerkian baino hemen? Ez dakit, badabil hemen jendea bebai antzerkian eta badago, nik Bilbon ezagutzen dute leku bat, eta talde bat horretan dabizanak, eta baina ez dakit, nuke jakingo esaten, badakite nuke jakingo esaten, egia esan. Aipatu ditu zure antzeslanen artean, azken urteetan arrakasta handia izan dutenak Ozkailua, Lipusekin batera, eta gero nik uste dute referente bat izan dena Frankoren Bilobari Gutuna. Ze izan ziren lan horiek zuretzat? Edo agian Frankorena, ez dakit, olakinua egin duzu? Bai, bueno, bai bata, bai bestea, niretzat topiko emango du, baina oso zorionekoa sentitzen naiz, ebili naizen proiektu guztiekin, ezta? Bai hoiekin, bai beste hainbatekin, ezta? Baina hoiek aipatu dituzunez, niretzat Frankoren Bilobari Gutunean parte hartu izan da, edo bada, ustez, zozer handia egin genuen une hartan. Zalantero, Artistikoki, sozialki bai, uste dut, sentsazio hori uki nuen, egiten genuen, sortzen genuen bitarten, eta biran geunden bitarten, eta gerora ere geratu den oi hartzunean ikan, hori da, eso zer handia egin izanaren sentsazioa, eta disfruta uneban sufritu bai, edo zein sorkuntza prozesutan, badago mina handia bai, baina asko ikasi
nuen, eta kriston sorte zait beti lan talde horretan egote. Orain dela gitxi ikusi nuen berriro, bideoan ze ikusgarri dago. Bai, ikusgarri dago, bai. Bai, franco.eusen, eta Donostiako emanaldi bat, emanaldia Victoria Eugenian egin genuena, eta oso gustura ikusi nuen berriro, bai, batzutan ikusten duzu teatroa... Bai, eta ez da berdina agia, baina... Eta oso gustura, zinitzen apur bat hasiera ikusteko asmoarekin, eta oso osorik ikusi nuen, oso gustura, bai. Eta Euskailuarekin bai oso bide polita egin genuen, oso gozagarria izan zen Lipusekin ibiltzea biran, holtzan berarekin aritzea beti da plazerra, eta bai, oso topikoak emoten dabe, baina ez egia. Bai. Eta lehenzuk aipatu duzu inondik inora, nik aipatu dut benetan beren sortzaietako bat zarela barkatu, inondik inora izan zen zuen lehen ikuskizuna. Nondik sortu zen, inondik inora eta nondik sortu zen benetan be, pixkat konta iguzu. Bai, biak, oso ondo dago gauza biak, galdera berean egotea, biak aldi berean sortu ziren. Bai, nik aspaldi neukan asmoa, edo ametsa, edo horre grina hori, Shel Silversteinen ezagutzen duzu, ezta? Poemekin zozer egiteko, edo eurengatik abiatuta zozer egiteko, dizugarri disfrutatzen ditut, oso divertigarriak iruditzen zaizkit, eta gainera badauka hor musika hori aipatzen duguna, eta berriz, nik poema horiek irakurtzen ditut, eta doinua etortzen zait bapaten, bestiak dira nola bait, ezta? Eta humore hori daukabe bai, eta badauka espiritu bat oso erakargarri egiten zaidana. Eta horrekin buruan, batean hori zubi deialdia ikusi nuen, ez dakit zer, eta zin nintzen, esan buru eta gero nire semearen hezkuntzan, aurkitu nuen nire burua peruri esaten, nik nahi nuen bere kuadrillakoa izan, eta ez, nire tokatzen zitzaidan arauak jartzea, eta rolloa mostean peñeta berriro, eta ezin, nik berarekin barre egin nahi nuen, baina esan, ez, orain da, irakurtzen ikasteko momentua, ez margostu sortziari belarririk, ez, baina zaizu gustatzen, bai, gustatzen zait, baina sortzi bat izan da. Eta, ustezko edo kontraesan horretan, etorri zitzaidan Shel Silversteinen Listen to the Masses poema, esaten duela hori, hau ezin da, bestea horrela izan behar du, ez egin hau, ez egin bestea, ez da, bukatzen du esaten, edo zer gauza izan gertatu daiteke, ez da, anything can be. Orduan, horretatik abiatu nintzen, eta aurkeztu nuen zubi deialdira inondik inora, daukala bai, ezetza jartzen bautzazu aurrean da inondik inora ere ez, baina inondik inora ezik gabe bidea zabaltzen du, ez da, eta badauko hori inondik inora hori postarien mundua, eta bueno, hortik abiatuta, desobedientziaren inguruko, eta hori, heldu desobedienteak nahi ditugu, baina aurro obedienteak, ez da, orduan, hortik abiatuta sortu genuen, edo aurkeztu genuen zube deialdira proiektu hau, eta zube deialdiaren bultzada jaso genuen, eta orduan benetan sortu ahal izan zen, lehengo ikuskizun hau taularatzeko, eta horrekin egin genuen bide bat, 50 piku bat emanaldi egin genituen, eta orduan bultzada horrekin ja abiatu genuen urrengo proiektua. Eta 3. bat daukagu bidea. Bai, konta iguzu, Zu txikian. Txikian, ari zarete? Bai, oraingoz oso proto zerean dago, protofasean, baina izenburua aurreratuko dizu. Bai, bota, guri izugarri usatzen ezkigo esklusibak. Batetik bestera. Batetik bestera. Batetik bestera. Inondik inora egin genuen, orain dugu batetik bestera. Bai, honetan ebe bai, familia ikuskizuna izango da oraingoan be bai. Eta asmoa da giza migrazioen gainean hitz egitea, txorien migrazioen bidez. Orduen, toma ya. Ya ez dakit puedo leer. Bueno, eta orain mikroak itxita beste pixka aterako diogu, Jana. Hori guztia humoretik, ez dut?
Minutu pasatxo geratzen zaigu gaurko saioa agurtzeko, beraz, uste dut, agurretan eta eskerretan hasi barko dugu, Jana? Bai, eskerrik asko, Patricia. Hori bai, urrengo lanari buruz hitzeita gonbidatuko dugu, ez? Baita ere, gaur bi kafe hartuta etorri zara, urrengoan bigarren hartuko duzu. Hori da. Bikain. Oiana Maritorena, zurire mil esker. Bai, eskerrik asko. Denbora askotu netzaitu ikusiko? Lasai, goiurik eta biok hemen eutxiko diogu honi. Ez daukat zalantzarik. Goieriz izarandia, zu bihar ikusi guztatxutu reinik. Bihar arte. Aio. Eta zoi entzuleo bihar nahi baduzu eta plazer baduzu arratsateko lauetan hementsi izango gara. Naiz irratiaren sintonian guke agurtzeko kantoa aukeratu dugu zergatik. Ikusiko zenuten azken aldian sorotan bele itzuli ez da itzuliko noski badakigu, baina Gorka Sarrigi eta Urbil Artolak hainbat musika bandekin batera eta beste musikari batzuekin, Ane Goienetxe tartean, hortxe Xabier Zabalaren konponketekin, egin barituztelako emanaldi batzuk eta sorotan beleren nostalgiare badugun ontzako, izango dira plan ederrak, baina uztailaren erdialdera edo iritsiko dira, beraz guke ekainean saioa agurtu aurretik Urbil Artola eta Gorka Sarrigi gurekin izaten saiatuko gara, uste dut izango ditugula. Izan ondo, bihar arte, aio! Zenateko Volkan rola Bezetza kartzela da Keep calm and bigarren kafea.